Lurzoru lagin bat bidali behar duzu Neikerreko laborategira? Bideo honetan nola egin azalduko dizugu. Jarraitu urrats hauei, oso erraza da. Lehenik eta behin jakin behar duzu ez dela beti posible lagin bat hartzea. Ongarri minerala aplikatu baduzu, kareztatu baduzu edo medeagarri organiko bat aplikatu baduzu, adibidez simaurra, gutxienez 4 hilabete itxaron beharko duzu laginketa egin aurretik. Kontuan hartu beharreko beste kontu garrantzitsua lagina hartuko den lursailaren aukeraketa da. Saiatu beti lursail uniforme bat aukeratzen. Baina lursailean oso eremu desberdinak badaude, lurzoru motari, maldari, laborearen itxurari eta barri erreparatuta, hartu horietako bakoitzaren lagin bat. Lekua prestatzea ere funtsezkoa da. Ez ahaztu belarrak, orbela eta harri lodiak kentzea laginketa puntutik. Behin espazioa prest dugunean, lagina jasotzeko garaia da. Horretarako, kontuan izan amaierako lagin bakoitzak 15 azpilagin inguru izan behar dituela. Azpilaginak lursail osoan zehar hartu behar dira, eremu osoa estaliz. Horretarako, sigi-saga egitea gomendatzen da. Lagina jasotzeko zulo bat egin beharko dugu. Laginketa sakonerak lurzoruaren laborantza geruzaren sakonerarekin bat egin beharko du. Labore estentsiboetan, baratzeetan, berotegietan, fruta arboletan, mahastietan eta baso lursaietan 25–30 zentimetro ingurukoa izaten da laginketa sakonera. Belardien kasuan 5 eta 10 zentimetro artekoa. Lehenik eta behin, hormak garbitu behar ditugu, lur geruza bat mozduz. Eragiketa hori, azpilagin bakoitzerako errepikatu behar da. Laginak zunda batekin ere har daitezke. Azpilagin guztiak hartu ondoren, sartu eta gorde plastikozko poltsa garbi batean. Poltsa horrek ez dezala lehendik eduki, ez ongarririk edo eta fitosanitariorik. Lur puskak xeatu eta ondo nahastu modu homogeneoan. Ondoren, lagina 4 kuadranteetan banatu. Kontrako 2 kuadrante kendu. Saiatu azken laginean kilo bateko pisua ez gainditzen. Behin lagina prest dagoela, bisita ezazu gure webgunea. Lur materialen laginak bidaltzeko fitxa deskargatu eta bete. Ondoren bidali ezazu Derioko gure egoitzara. Zalantzarik baduzu, lasai deitu.